Zergaitik Euskaraldia sorgin zulon. Euskaraldiaren helburu nagusia da euskaraz dakien jendea euskaraz egitera bultzatzea edo motibatzea, ez? Orduan gure lanaren zati handi bat da motivazioen bila ibiltzea. Ia zerk motibatu alduen jendea dakien hizkuntza hori erabiltzeko ezusteko gordeta bere bihotzaren barruan. Eta iruditzen zaigu, adibidez kasu hau oso ona dela motivazio moduan erakusten duelako euskerak ze gaitasun daukan paisaiari beste begi batzuekin begiratzeko eta paisaia transformatzeko euskararen begien bidez. Kasu honetan, eraikin hau, apur bat ingurura begiratuta ikusten duguna Getxoko herritarrok ze girorekin edo ze karmarekin lotu izan dugun historian zehar, oso lotua diktadura garaiari eta aristokraziari, bapatean euskarak transformatu egiten du eta bihurtzen du emakumeen bilgune bat, bilgune historiko bat, Sorgintzulo izenekoa.